eta ongietorri guztiok. Karmengo Andre Mariaren jaia ospatzen dugu gaur. Mendeetan zehar gure herri honetan otoitzari emanak bizi izan ziren karmeldarrekin batera ospatu izan dugu. Aurten ere gure amaren babesa eta gertutasuna gogoratuz, hain maite dugun eta itsas munduari hain lotua dagoen Karmengo Andre Mariaren jaia ospatzen dugu. Bera dugu itsasoko izar eta babes. Hasi dezagun ospakizuna zeru eta munduak abestuz. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Jesu Kristo gure jaunaren grazia, eta jainko aitaren maitasuna, eta Espiritu Santuaren batasuna, izan bedizuekin. Zenideok, bietorriak gaur Karmengo gure amaren festa ospatzen dugu eta hemen Zumaian era berezian karmelitak izan ziren garai batean hemen eta tradizio handia dauka Karmengo amaren festa honek. Irudi hau hemen daukaguna ere bertan zegoen eta baita ere tradizioz askotan zuek egin izan dezue prozesio hori karmelitetatik itsasoino eta itsasoak bedeinkatu. Ospatu dezagun Karmengo gure ama eta presta gaitezen Eukaristia ospatzeko apaltasunez jangoikoari barkamena eskatuz, gure bihotza prestatuz. Jesus jauna, galdurik zegoena bilatzera etorri zarena. Erroki jauna, Jesus jauna, guztion erospenerako zeure bizia eman duzuna. Kristo erroki, Jesus jauna, zeure seme alaba sakabanatuak biltzen dituzuna. Erroki jauna, erruki dakigula jainko guzti zahaltzua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Gloria
eta pakea lurrean haren gogoko gizonei. Baina hundi eta eder zaitugulako gorazu dedikatuazu. Gorez pensori, auspezagor, eskerrak zori. Jaiko jauna zeruko errege, jangoiko aita guzti alduna. Seme bakar Jesucristo, jainko jauna, jainkoaren bildotz, aitaren seme. Sokentzen duzu munduko pekatoa, erruki jauna. Sokentzen duzu munduko pekatoa, entzun gore deia. Aitaren eskuinaldean jarririk zaudezu, erruki jauna. Bakarrik santua, bakarrik jauna, bakarrik goigoikoa, Jesucristo, Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argitan, amen. Egin dezagun otoitz. Lagun diezaigula jauna, Maria Virginia intzatzuaren otoitz beneragarriak, haren laguntza geurekin dugula, Kristo den mendira irits gaitezen, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan, Zakarias profezia liburutik. Postu zaitez eta laitu, Zion hiri ederrori, zure erdian bizitzeran atorreta. Egun hartan herri asko elkartuko zaizkio jaunari, eta haren herri izango dira. Zure erdian biziko naiz. Orduan jakingo duzu, jaun algustidunak bidali nauela zugana. Jaunak bere ondatzera hartuko du Juda lur santua. Bere aukeratua izango du Jerusalem berriro. Bego isilik izaki oro jauna agertzean, bere bizilekua santutik ateratzean. Jaunak esana. Jaunak maitena zaitu Maria, ama Virginia guztiz garbia.
Kanta jaunari kantu berri, egi bai ditu hainbat harrigarri. Bere eskuinak eman dio garaipena, bere beso santua. Ezaguterazi du jaunak bere gandiko garaipena, agertu du atzerrien aurrean bere zuzentasuna. Honetan leial izan dela gogoratu du, Israel etxeari buruz. Posto zaitez Maria, graziaz bete hori, jauna zurekin. Bedeikatua zu emakumeen artean. Jauna zuekin, Jesukristoren evangelioa San Mateoren liburutik. Aldi hartan, Jesus jendeari hitz egiten ari zela, haren ama eta anai-arrebak azaldu ziren kanpoan, berarekin hitz egin nahian. Batek esan zion, aizu, hor dituzu kanpoan ama eta anai-arrebak, zurekin hitz egin nahian. Jesusek berriz erantzun zien. Nor da nire ama eta nor nire anai-arrebak? Eta bere ikasleengana eskua luzatuz esan zuen. Hauek ditut nik ama eta anai-arreba. Izan ere, zeruko nire aitaren naia egiten duena, horixe dut nik anaia eta arreba eta ama. Jaunak esana, Mila 1951 urtean, Ama Bergina San Simon Estok santuari, Karmeldarren generala zen santuari agertu zitzaion, eta Ama Berginak eskapularioa entregatzen dio San Simoni. Eskapularioa da mantu bat, orain Karmeldarrak erabiltzen dutena, mantu marroi bat, soinean eramaten dena, aurretikan eta atzetikan, txintxilikatzen dena, eta hori entregatuz Ama Berginak
San Simon Stokeri promesa bat egin zion. Mantu hau, eskapulario hau, eramaten duen guztiari debozioz Ama Berjinaren ganako maitasuna eta debozioa agertuz bere bizitzan zehar, salbatua izango da. Zerura joango da. Eta hortik aurrera, dudarikan gabe, debozio hau edo sakramental hau, eskapularioaren sakramental hau, zinu hau, elizan zehar edatzen joan izan da, urte guzti hauetan zehar, eta oso edatua izan da. Aita zainduak, ia denek, debozio hau promulgatu egin dute, eta baita ere santu asko. Aita santu eta santu askoren testigantza dugu, de eskapularioaren ganako debozioa eta maitasuna agertuz. San Alfonso Maria de Ligorio, dugu bat, goietako santu handi bat, Ama Berjinaren ganako debozioa handia zuena, idatzi ederra ditu, San Alfonso Maria Ligoriok, eta beraren liburu hoietako batean eskapularioa hitz egiten du, eta berak beti eraman izan zuen tradizioak ere, eta esaten dute baita ere, San Alfonso Ligorio hil eta eskapularioakin lurperatua izan zala, eta gero bere gorputza handik urte askotara atera zutenean, gorputza zegon ja korronpitua, baino eskapularioa, eramaten zuen eskapularioa berri zegoen. San Juan Pablo Bigarrenak ere, aita zainduak baita ere esaten zuen, txikitatikan ja inposatua zeukala eskapularioa, bera gero Karmelaren terziario ere bazen, eta bere bizitza guztian eramantzun. Eta baita ere, eskapularioaren ganako debozioa zabalduzun elizan. Zer adierazten du eskapularioaren debozionek? Zer agertzera ematen digu? Zer adierazten digu? Lehen da bizi, Mariaren, gure amaren maitasuna eta protekzioa. Hori da eskapularioaren lehendabiziko seinalea edo mesua. Mariak maite gaituela, gure ama bezala maite gaituela, eta zaintzen gaituela. Eta zaintzen gaitu bizitza guztian zehar, berarengan geure bizitza jartzen baldin badegu, gure bizitzaren bukaerar arte. Eta jainkoarekin betirako eramango gaituela promesa egiten digu. Eta bigarren seinalea eskapularioak edo mesua adierazten diguna baita ere da, Mariaren seme alaba gehala. Jesusek gurutzean Maria gure amatzat eman zigun, gugera jainkoaren seme alaba eta Mariaren seme alaba. Eta gure ama Maria baldin bada, guk ere alegindu behar gea, bere seme alaba bezala, bere antzera bizi izaten. Bera imitatzen. Eta hori da eskapularioaren debozioak agertzera ematen diguna, eta hortara eraman behar gaitu. Maria, gure ama, imitatzera. Bera da gure modelu. Bera da graziaz betea, bera da benetan jainkoa maite duena, jainkoaren ikasle fidelena, beraz guk ere hortan egin behar dugu gure bizitza. Ze importantea den beraz, gure Kristo bizitza grazian bizitzea. Ez dago gauza ederra horik, grazia baino. Eta eskapularioak ere hori adierazten du. Eskapularioa jastea da, jainkoaren graziaz jastea, jainkoaren maitasunaz jastea, jainkoaren bizitza, bataioan jaso dugun bizitza berri hori, geurekin beti eramatea. Galtzen baldin badugu pekatuaren ondorioz momenture ematean, berriz, hangoikoaren gana bueltatzea, eta beti bere maitasun hortan eta grazian bizitzea. Eta hirugarrengo, baita ere eskapularioak agertzera ematen digu, 'Ba, gure gain, gure ama, amatza, eman zigun, gugera, jainkoaren seme alaba bezala, bere ama bezala maite gaituela, eta zaintzen gaituela. Eta hori da eskapularioaren debozioa. Mariak, gure ama, maite gaituela, eta zaintzen gaitu bizitza guztian zehar, berarengan geure bizitza jartzen baldin badegu, gure bizitza guztian
Jesusen gurutzea daramagula, egia da bizitza hontan bide bat egin behar degula eta bide hortan gure zailtasunak eta sufrimendu eta gurutzea daramagula, baino baitere Ama Berginak egiten digu promesa bat, Jesusek egin ziguna. Berarekin gurutzea eramaten baldin badugu, gurutze hori ez gaitula zapalduko, baizik eta eramango dugula, errez, azken finean. Eta Mariak hortan laguntzen gaitu. Mariaren bizitza etzen erreza izan. Ezen erreza izan, batez ere, ikusten dugu ez, gurutzean nola sufritu zuen Mariak, baino maitasunak dagoenean bihotzean, dudarikan gabe dena aurrera eramaten da. Mariak baitere eskapularioaren zeinu honekin edo eskapularioaren bitartez hori promesa hori egiten digu. Beti egongo dela gure alboan, gure sufrimenduetan, gurutzean laguntzen eta gurutze hori aurrera eramaten erreztasunez, azken finean, erreztasunez. Eskari ez zaiogun, Mariari izan dezagula beraren ganako maitasun hori, fideltasunean mantendu dezagula, eta jainkoak eman diezegula baita ere grazi hori, momentu guztietan geure bizitza Mariaren bitartez beragan jartzen, hala izan dadila. Mariarekin elkarturik begira dezagun mundu osora eta aurkez diezaizkiogun aitari geure asmoak eta geure kezkak. Elizan hartzaintza lana ari duten Eliz zerbitzariak ditugu gogoan. Zerbitzari umil eta leialak izan daitezen herria gidatzean. Eskade zaiogun jaunari. Por quienes invocan a María, la Virgen del Carmen, en los peligros de la tierra y del mar, para que por ella lleguen a Cristo, Salvador de la humanidad. Roguemos al Señor. Saminetan eta ezinez bizi diren guztien alde, gure herriko gaixoen alde. Ama Birjinaren laguntzaz, beren zailtasunetan Jesusen argia topa dezaten. Eskade zaiogun jaunari. Por las personas que llevan el escapulario del Carmen, signo de consagración y de esperanza, para que aprendan a imitar las virtudes de la Virgen y reflejen en sus obras una vida evangélica. Roguemos al Señor. Piztueraren itxaropenean hil diren gure senide eta adiskiren alde. Andre Mariaren laguntzaz, txeruko atsedena goza dezaten. Eskade zaiogun jaunari. Jesus jauna, zu badakizu zure herria behar askoren menpean dagoena. Entzun gure eskariak eta onartu fededunon asmoak. Errege bizi baitzarak gizaldi eta gizaldietan,
Zenideok, egin dezagun otoitz guztio batean, Eliza osoaren oparia jangoikoari eskointzerakoan. Onartu arren jauna eskaintza honekin batean zeure herriaren otoitzak. Egizu zure semearen Ama Maria doatzua. Otoitzean lagundugula, ez dadila inor gelditu bere asmonak bete gabe, ez da bere eskaria lortu gabe ere. Jesukristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, gora bilotzak, eskerrak jangoiko gure jaunari, egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nonai eta beti guzuri eskerrak ematea, jauna eta guzti zantu, jainko alguztidun beti ere korri. Eta zu bedinkatzea eta gorestea, Maria beti Virginia doatzuaren jaia ospatzen dugun egun honetan. Berak sortu du Espiritu Santuaren egite zure seme bakarra, eta birjintasunaren ederra galdu gabe, berak eman dio munduari betiko gargia, Jesukristo gure jauna. Horren bitartez, aingeruek zure handitasuna goresten dute, zerutar espiritu eta botereek zure ospea adoratzen, goiko indar eta serafin doatzuek zuri auspez agur egiten, postazun berak bai ditu zerutar guztiak elkartzen. Onar ezazu jauna, haien gorezpenekin bat egin ditzagula guk ere, geure kantu hotzak.
Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Santu egitzatzu bada ogi ardo hauek zeure espiritua isuriz. Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala. Ogila hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen, eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zue eta jan guztiok honetatik, hau nere gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik, hau nere odolaren kaliza da eta. Tunberri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregaitik, jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogila eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizu, zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izango gogoan, jauna, mundu guztian zabalduri dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora, Francisco gure aita santuarekin, Zinazio gure gotzainarekin eta elizgizon guztiekin batean. Era berean, izan gogoan jauna pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak. Gaur gogoan ditugu, Luis Aizpurua Alkorta familikoak, Dualmendi familikoak, Javier, Mari Carmen, Jose Luis eta Consuelo. Eta hildako guztiak, aritzazu zeure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren, guztiok betiko bizia iritsi dezagun, Jesukristo jaingoaren ama Maria Virginia doatzuarekin, haren senar Jose santuarekin, apostolu santuekin, eta gizaldi guztietan, zure adizkide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun, Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko alguztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta haintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak agindu eta erakutziari jarraituz, beldur gabe kanta dezagu. Gure Yeah.
Atera gaitzatzu jauna gaitz guztietatik emaiguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari ez, bekatutik garbi bizi gaitezen eta estu aldietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesukristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Jesukristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea usten dizuet nire pakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, da zure gogoa den bezala emaiozu Elizari bakea eman batasuna. Errege bizi baitzera gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin. Ona hemen, jangoikoaren bildotza, ona munduko pekatuak entzen duena, zoriontzuak, maiontara deituak. Jauna, ni ez nahi, Señor, zunere etxean zartzeko, baina ezazu izbat eta zendatuko naiz. Hauna hartu nahi duenak gelditu dadin bere tokian, eta bestela eserita. Ondoren, boltza pasako da, eta izango da gastuak ordaintzeko parrokikoak. Ira, ira,
jaunan ere deitzen zaitu Egin dezagun otoitz. Zeruko sakramentuak harturik zure bihotzonari arrenka eskatzen diogu Jauna Maria Virginia doatzuaren oroitzapena pozik ospatzen dugunok izan gaitezela haren antzera salbamen misterioaren zerbitzari leial. Jesukristo gure Jaunaren bitartez. Amen. Oharrak. Orain, Karmengo Amaren eskapularioak bedeinkatuko ditugu. Mesaren amaieran bedeinkapenaren ondoren nahi duan erentzat eskuragarri izango ditugu, edo hartu ditugu aurriaz. El escapulario del Carmen es un signo del amor maternal de la Virgen María. Nos recuerda su protección y cercanía, particularmente en los momentos de mayor necesidad. El escapulario es humilde, es sencillo. Es un espejo de la humildad y pureza de María. Por su sencillez nos invita a vivir modestamente y a recurrir a Dios continuamente en la oración. Llevando el escapulario renovamos nuestro compromiso bautismal de revestirnos de Cristo Jesús. Al final de la Eucaristía, a la salida la haremos escalonadamente. Bananan irtengo deu, atzeko bankotik hasita, eta bolondresak lagunduko diote. Tenemos ahora la bendición de los escapularios y imagino que casi todos aquí en Zumaya lo tenéis impuesto desde niños, pero si hay alguna persona que no lo tenga impuesta, porque el escapulario se impone, el sacerdote nos lo tiene que imponer, luego ya lo vamos cambiando cuando se nos estropea. Entonces yo al salir, luego al finalizar la misa saldré fuera y si alguien no lo tiene impuesto,
pues yo le impongo el escapulario. Ahora hacemos la oración de bendición y también luego haré la oración de imposición, para los que si hay alguno que no lo tiene impuesto. Bendecimos los escapularios. Oh Dios, inicio y complemento de nuestra santidad, que llamas a la plenitud de la vida cristiana y a la perfección de la caridad, a los que han renacido del agua y del Espíritu Santo, mira con bondad estos servidores tuyos, que reciben con devoción este escapulario para alabanza en honor de Santa María Virgen, y haz que sean imagen de Cristo tu Hijo, y así, terminado felizmente su paso por esta vida, con la ayuda de la Virgen Madre de Dios, sean admitidos al gozo de tu mansión. Por Jesucristo nuestro Señor. Bendice, Señor, a estos escapularios en el nombre del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo. Amén. Y hacemos ahora la oración de imposición. Recibe este hábito por el cual quedas admitido a la familia religiosa del Carmelo, y compórtate de tal manera que con la ayuda de la Santísima Virgen María, de la Virgen, para gloria de la Santísima Trinidad y para el bien de la Iglesia y de los hombres, te esfuerces cada día más en vestirte de Cristo, que nos redimió con su sangre. Amén. Jauna zuekin zaitzatela jangoiko algustidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Amen. Zoazte jaunaren pakean.